lortu duzu Euskaldun Txapelketako lidergoa mantentzea 3. proba honetan, lasterketa honetan taldeak egia zen lasterketa bikaina egin du, ondo mugitu zarete kortetan, baina egia da, aldi berean, ez duzula lortu inoiz lasterketa apurtzea azkeneko mendate arte, iesaldirik ez dela izan, eta horrek, tentsio handia eta mil kurbas, beti min handia egiten duela. Bai, taldean helburua esan eskapa bat eitxia eta gero atzian zelango jasen ikusitza apurtzia horra esterrikan eta, ez da apurtu, baina, denbora osoan joan nahiko harin eta hori, ez da apurtu, baina, gustora. Zenbat aldi saiatu zarete gaurkoan bata eta bestearen antzetik? Niena saiatu remeste, baina taldekideak oso aurrean ibilidea denbora osoan eta Agirre bai Tadeo eta nahiko atake joan jabez da pikazak bai eta momentu baten jundie Agirre eta Tadeo eta nahiko sokatira politxa onda euran artean da gure tropelan artean. 3. lasterketa, lidergoan ja burua erakusten da sendotzen ari zara? Esan habe punto bategatzi lortu dutela ondion lidergoa mantentzia, baina bai pozik gaurko igual isa kontuan hartuta eta azken isa ordu betia euritzen egin ja nahiko kaskauta jaunaz metara hotza aldetik eta bai pozik. Zorionak. Eskerrik asko. Eskerrik asko.